Honako hauek dira planean jasotako jarduketak operatiboak izan daitezen eta aurreikusitako eragina izan dezaten planak ezartzen dituen beharrezko bermeak. Lehenengoa, emakumeen eta gizonen berdintasunarekiko benetako konpromiso politikoa, bigarrena, beharrezko aurrekontu baliabideak, giza baliabideak eta baliabide teknikoak berdintasunerako politika publikoen esku jartzea, hirugarrena politika gardena izatea eta herritarrei kontuak ematea diru publikoaren bidez berdintasunari nola laguntzen zaion jakinarazteko eta laugarrena emakume eta herri mugimenduek politiken garapenean parte hartzea eta hitz egitea parte hartzeko eredu demokratikoago batekin haien ekarpenak aintzat hartuz.